Andoainen jaio nintzen. Nire ingurunea gehien bat euskalduna da, aitonakin erderaz hitz egiten nuen, baina eta bestela igual eskubaloiko ekipon batzuk badaude kanpoko ez dutenak hainbeste hitz egiten, eta horrekin igual gazteleraz, baina bestela den euskeraz. Ni ahobizi izango naiz, ze iruditzen zait aukera politia dela nire ingurun erderaz hitz egiten gutxiak euskera zasteko. Naiz eta behik ez ulertu eta igual ez sentitu, euskaldun batez sentitu ezakena euskera ze suposatu diezaguken guri, garrantzitsua dela eta naiz eta behiei igual ez hain garrantzitsua ditu errespetatzeko eta dakaten neurrin laguntzeko aldutenean. Animatu nahi dut Andoain indar guztik aldutenak behintzat parte hartzea, ze aukera oso politia da, nahiz eta euskera jakin askotan ez da hitz egiten, eta orduan oso aukera politia gure ingurunea pixka de euskalduntzeko.